Eguerdi on, danori. Buenos días, bai. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, Kutxabank Donosti Grand Slam 2025en aurkezpenera. Oso egun handia da guretzako, baino lehenbizi emango diogu ongietorria gure gonbidatuei. Lehenengo hasiko da Marta Madinabeitia Kutxabanketik. Egun on, Marta. Kaixo. Bueno, ba, egun on guztioi eta eskerrik asko Kutxabank Donostia Grand Slam 2025 txapelketa honen aurkezpenera etorri zaretelako. Txapelketa hau larunbat hontan hasten da, maiatzak 3an eta maiatzean zehar, larunbat guztietan, izango ditugu partiduak, Donostiako Carmelo Balda pilotalekuan. Kutxabankentzat, benetan ohore bat da eta oso pozgarria da gaur hemen egotea. Zeren eta, gure zenian dago, kulturarekin, kirolarekin, ez da entzuten? Ez. Orain, orain. Orain, berriz hasiko naiz. Bai, orain entzuten da, bai. Egun on guztioi, eskerrik asko etortzearren, Kutxabank Donostia Grand Slam 2025, txapelketaren aurkezpenera eta, lehen esan deten bezala, larunbat hontan hasiko da maiatzak 3an txapelketa hau eta maiatza bitartean larunbatero izango ditugu partiduak, Donostiako Carmelo Balda pilotalekuan. Kutxabankentzat, oso pozgarria da gaur hemen egotea aurkezpen honetan, zeren eta, gure zenean dago, kulturarekin, kirolarekin eta tradizioarekin bat egitea, eta kasu honetan, plazer bat da gure kirola dan zesta punta babestu ahal izatea. 20. mende hortan, izugarrizko hazkundea eduki zaban, zesta puntak eta gerora begira ez bakarrik hemen gai izan ginen, gure mugetatik, kanpora ateratzeko, bai Estatu Batuetara, bai Latinoameriketara eta beste herrialde batzutara ere euskal pilota, eta arrakasta handiz gainera, eta esan gaike, momentu honetan, munduko pilota kirolik azkarrena kontsideratzen dela, zesta punta. Eta, puntista fina izateko, trebetasuna eta estrategia behar beharrezkoak diela. Egun gutxi barru hasiko dan, txapelketa honetan, bi modalidade izango ditugu, bi txapelketa, bata emakumezkoa Master Seriesa, 8 puntistak parte hartuko dabena, eta Grand Slama gizonezkoana, 16 puntistarekin. Donostia Grand Slam Kutxabank 2025 txapelketa kirola da, euskal kultura da, talde lana da, baina berdintasuna ere bada. Eta, kirola guretzat, tresna paregabea da, berdintasun hori bultzatzeko. Emakumeen kirola uste dugu, gizarteko gaztetxoendako, erreferente onak izateko, bide bat dela, eta horrek ere asko pozten gaitu. Eta esandako guztiagatik, Jai Alai enpresa zoriondu nahi dugu, balore horreik, bultzatzen dituelako eta horrelako torneuak, martxan jartzen dituelako. Ez naiz askoz gehiago luzatuko, baina bai, esan, Kutxabankek gure aldetik, newsletter bitartez jada, sarrerak zozketatu ditugula, eta partidu guztietarako, baita finalerako ere, eta arrakasta handi bat opa diogula txapelketa honi. Eskerrik asko ere, zueri, jokalari hori, zuek zaretelako, guzti honen bihotza eta birika, eta zuek gabe hau ezin delako egin. Eta, besterik gabe, etorri zareten guztioi ere eskerrik asko, zuen konfiantzagatik ere eskerrik asko, eta, hitza ematen dizuet. Iñaki Gabarain, udaleko kirol zinegotziak. Bai, entzuten da, bai, berriz ez, gero hastearren. Mila esker, hemen izateagatik eta mila esker gonbidapenagatik, lehenik eta behin, Mikeli, Jai Alaifi, eta eskerrik asko batez ere, hainbeste denboran zehar, urte asko dira, lan handia eta lan bikaina egiten duela Jai Alaifek,. Sustatzen jarraitzeko zesta punta Donostian eta Donostiatik harago ere, baino gaur Donostiako txapelketa hau ari gara aurkezten eta eskertzekoa da inplikazio hori. Oso kirol garrantzitsua da guretzat Donostian, Donostia kirolarentzat zesta punta, noski baietz, frontoi ederra daukagu Donostian, Carmelo Balda zesta puntari bizitza emateko eta Jaialifeen eskutik hala izaten ari da azkeneko urtetan. Iristen da aurten ere une hau, txapelketa hau, goi-goi mailako kirol une bat da, goi mailako kirolariekin, eta pozgarria nik uste ere aurten ere ikustea bai emakumezkoen eta bai gizonezkoen txapelketa dela. Esto último, que haya una modalidad, que haya un Master Series de mujeres, lo pusimos en marcha el año pasado, dentro del marco del plan Donostia Pilota, con el que en esta legislatura queremos impulsar este deporte clave de nuestro territorio, de nuestra ciudad, de nuestro país, ¿no? Y de nuestra cultura, ¿no? Devolviéndole a Donosti pues el lugar que entendemos que le corresponde, ¿no? En todas las modalidades. Y por eso para nosotros, que haya cesta punta, que haya buena cesta punta, que haya cada vez más cesta punta en San Sebastián es algo muy importante y que además eso se extienda a la modalidad femenina, pues también es un objetivo prioritario para nosotros, ¿no? En una ciudad como San Sebastián, que es una ciudad del deporte, pero que en gran medida es una ciudad del deporte femenino, donde muchas mujeres practican deporte a diario, donde muchos clubes llegan a la excelencia en la élite también deportiva, ¿no? Y entonces para nosotros era muy importante que se incorporara también la cesta punta femenina a San Sebastián. Y eso ha sido posible, pues, gracias al acuerdo institucional con la Diputación, con Turismo, ya el año pasado, y desde luego ahora también pues es muy, muy digno de subrayarse que hay un nuevo compañero de viaje en el proyecto como es Kutxabank, que va a ayudar a que esto crezca, a que tengamos un torneo cada vez más importante, más cuidado y que brille, ¿no? Que brille la cesta punta en Donosti. Y como nuestro compromiso es firme y queremos seguir, como decía, dando pasos dentro del marco de ese plan de Donostia Pilota, pues también queríamos aprovechar desde Donostia Kirola para esta presentación anunciar que llegamos a un acuerdo con Jai Alai, no solo para esta edición, sino también para las dos siguientes, para mostrar ese compromiso, para mostrar ese impulso en la cesta punta en Donosti. Así que gracias también a Mikel, a Jai Alai, por llegar a este acuerdo que nos garantiza, como venimos haciendo, pues que estos 3 años, este y otros 2 más, vamos a seguir haciendo crecer este torneo juntos. Beraz, mila esker. Azara Domínguez, Turismoko diputatua. Bai, kaixo, bai, entzuten da. Eguerdi on guztioi eta mila esker prentsaurreko honetara gonbidatzeagatik. Azken 20 urteetan egin den eta bigarren urtez jarraian emakumeen master serieak eskaini dituen zesta punta txapelketa hau aurkeztera etorri gara gaurkoan. Txapelketaren xehetasunetan sartuko ez naizen arren, hartzen ari den nazioarteko izaera ospatu nahi dut, maiatzeko larunbatetan aurkituko dugun maila handiaren erakusgarri. Matt Lagans, Douglas eta Alex Goitia amerikarrek, Erika Mugartegi eta Arai Lejardi munduko txapeldunek, eta Tania Mayorga mexikarrak besteak beste, txapelketa bikain honetaz gozatzera hurbiltzen diren pertsona guztien gozamena egingo dute. La cesta punta, como estamos comentando, es sin lugar a dudas nuestro deporte más internacional. Surgido en nuestros frontones y con un enorme respaldo popular, no tardó en traspasar fronteras. Francia, Estados Unidos, México, Cuba o Filipinas se dejaron seducir desde el siglo XIX por este deporte que, como bien decíamos antes, es el deporte de pelota más rápido del mundo. Lo dice además el libro Guinness de los Récords. Y en esta búsqueda que estamos desarrollando desde la Diputación Foral de Guipúzcoa de un turismo de calidad, Este campeonato entendemos que es también una oportunidad perfecta, ya que nos permite añadir un valor a nuestra oferta turística, porque ofrecemos a quienes nos visitan algo más allá que va del paisaje y de la gastronomía, que no es poco. Les brindamos un espectáculo cargado de autenticidad que conecta diariamente con nuestra cultura, con nuestras raíces y con la pasión que sentimos por lo nuestro y que le ponemos también a todo lo que hacemos. De esta manera también nos diferenciamos de otros destinos turísticos que se encuentran en nuestro entorno. Por todo esto, me gustaría invitar a la ciudadanía y, por supuesto, también a quienes vayan a visitar, a que se acerquen a nuestros frontones este mayo, a sentir la velocidad de la pelota, a admirar también la destreza de los y de las jugadoras y a disfrutar de un deporte que es en sí mismo un espectáculo único. Y sí que antes de concluir me gustaría también daros la enhorabuena, Mikel, a todas las personas que conformáis Jai Alai, por volver a reunir en Guipúzcoa a las y los mejores cestapuntistas del momento. Como decíais también vosotros, es importante todo ese esfuerzo que estáis haciendo en transmitir no solo nuestra tradición, sino nuestros valores y en este caso también esa igualdad entre mujeres y hombres, y a la muestra me remito. Creo que es importante que sigamos trabajando en ese camino. Nos vais a tener a la Diputación Foral de Guipúzcoa de vuestra mano para ello. Y de nuevo daros la enhorabuena y, como decía, invitar a todo el mundo a que venga y que lo haga sobre todo en transporte público. Así que eskerrik asko. Bai. Ja. Bueno, poztasunez betetzen gaitu gaur hemen egotea, 2025 Kutxabank Donosti Grand Slam aurkezpenean. Carmelo Balda frontoi oso garrantzitsua izan da guretzako. 2004an hasi ginenean gure Jai Alaifetik txapelketak egiten, ja pasa dira 20 urte, eta bueno, oso esaten dizuedan bezala oso pozik gaude hemen berriro Donostin, txapelketa bat horrelako garrantzitsua antolatzea. Eskerrak eman nahi diogu aldundiari, udalari, Kutxabankeri aurten ere patrozinadore berri bat juntatu zaigu hau posible egiteko eta pixkanaka denon artean handiagoa egiteko txapelketa hau. Eta horregatik oso pozik gaude, ez. Pixka bat zehatasun batzuk esango dizut txapelketakoak, eta adibidez, Grand Slama mutilena jolastuko dute 6 bikote, eta nesken Master Seriesan 4 bikote. 12 pelotari mutil, 8 neska. Bai, orain hobeto. Hauan, hauan, bai. Eta, bueno, hori da, ez, nahi dugu lagundu neskei geroz eta esposizio gehiago edukitzea zesta puntan, eta espero dugu urte gutxitan, nesken txapelketa ere Grand Slam bat izatea eta 6 bikote izatea, ez? Hori da, horretara egingo dugu lan. Gero, nobedade deportibo bezala, nobedade garrantzitsuena da, Matt Lagans Douglas, amerikarra etorriko dela, Magic City Miamiko frontoiko izar, nagusia edo nagusietakoa. Oso istorio polita bada, bera jaiota dago Nueva York onduan, North Carolinan ikasi zuen jolasten zestara, gero Miamira mugitu zen eta gaur egun Miamiko frontoiko pelotari garrantzitsuenetakoa, ez, bihurtu da. Gero, nesketan, oso garrantzitsua da guretzako munduko txapeldunak gurekin egotera, Erika Mugartegi hemen dagoela gurekin gaur, eta Arai Lejardi, pelotazaleentzako, momentu honetan dauden pelotari onenak. Eta gero Mexikotik etorri zaigu Tania Mayorga ere, Mexikoko txapelduna gurekin dago. Eta hori oso garrantzitsua da guretzako. Gonbidatu nahi zaituzte denoi frontoira, izango dira 5 larunbat, maiatzan, beti arratsaldeko 6etan. Sarrerak eskuragarri daude jaialife puntu eus, webgunean edo frontoiko leihatilan. Hori da pixka bat, erderaz egingo dut ere, o queda entendido? Un breve resumen en castellano. Bueno, desde Jai Alai queremos decir que por qué es tan importante este torneo, ¿no?, para nosotros. Llevamos desde el 2004 haciendo campeonatos de cesta punta aquí en el Carmelo Balda. Ya son más de 20 años y bueno, lo que significa la cesta punta para nosotros, pues todo el mundo lo sabe, el Carmelo Balda. Un año más volvemos con un torneo más importante. Ya teníamos el apoyo antes del ayuntamiento y de la diputación, y se nos ha unido una tercera pata, pues, que es Kutxabank, y así pues ya con la empresa guipuzcoana, que es la cuarta pata, y hacemos una mesa y pues nada, pues aquí estamos los donostiarras para apoyar este deporte. Destacar en lo deportivo que nos viene a visitar Matt Lagans Douglas, que es un pelotari americano, una de las estrellas del frontón americano de Miami. Y bueno, el nivel de las chicas pues es espectacular también. Pues tenemos a las campeonas del mundo, Erika Mugartegui y Arai Lejardi, que Erika está aquí hoy con nosotros. Y también nos viene desde México a visitar una campeona como Tania Mayorga, que está aquí también con nosotros. Y bueno, cualquier pregunta que tengáis, vamos a estar ahora aquí, tanto yo como los pelotaris. Tenéis el dossier de prensa con toda la información también por aquí para coger. Y nada, pues muchas gracias por venir. Y os voy a pedir a los pelotaris que os pongáis aquí atrás todos para hacer una foto de grupo. Sentados nos quedamos. Bai, bestias y las chicas. Zuek jarri erdian hemen Erika eta Tania. Listo. Listo. Listo.